Egunon, Bakartxo. Egunon, moduz. Bueno, joan den larun batean esnatu ginen Nafarroko gobernuak eta EH Bilduk aurrekontuan nolabaiteko adostasun bat lortu zenutela edo kontatu diguzu pixkoa nola izan den prozesua? Bueno, aste batzuk eman ditugu gobernuarekin hitz egiten, eztabaidatzen eta negoziatzen, ia gai ginen akordio bat erdiesteko, azkenean, iaz egin genuen bezala, aurten ere eta are gehiago pandemiaren kontestu honetan, ia gai ginen aurrekontuetarako gutxieneko akordio bat lortzeko. Eta, eztabaida askoren ondoren, adostasunak, desadostasunak izan dira, baina larun batean aurkeztu genuena izan zen, oinarri batzuen gainean eraikitako akordio bat, eta hor, partida konkretu ez harago edo horre proiektuan, gobernuak egia da geure proposamen batzuk, geure planteamendu batzuk jasotzetik haratago, geuk larun batean esan genuen bezala, batez ere akordio honen balio politikoa azpimarratu nahi izan genuen. Izan ere, Navarra Sumaren, jokaldi horren aurrean, gogora ekarri behar da, azkeneko asteotan gobernuari eskaintza tranpati bat egin ziola, alegia ia doan, prest egoela gobernuak aurkeztuko zuen proiektua onartzeko baldin eta EH Bildurekin akordiorik egiten ez baldin bazuen. Eta, egia da, gobernuak ez diola jokua jarraitu, Navarra Sumari, eta azkenean, negoziazioak ez dituela baldintzatu. Eta horregatik iruditzen zaigu, beste urtebetez Navarra Suma edo Nafarroko eskuina bazterrean gelditu izana, eta azkenean baldintzatzeko gaitasun hori euki ez izana, hori ona dela. Nafarrontzat, batez ere kontuan hartzen baldin badugu, Navarra Sumak nolako erantzuna eman zion 2008ko krisiari, murrizketekin, privatizazioekin, eta bar, eta bar. Eta beraz, abstentzio baten bidez emango diogu erraztasuna aurrekontu honi aurrera egiteko, oinarri batzuen gainean, eta nik uste importanteena hori dela. Navarra Sumak baldintzatzeko aukerarik gabe gelditu dela. Honek aurrera begira ere, nola baitere borondatea erakusten du, baitere akordiotan, gutxiengo akordiotan gutxienez oinarrituz aurrera egiteko, jarraitzeko? Nik uste hori dela importanteena. Azkenean, momentu honetan, geuke etengabe azpimarratu dugu, bi eredu daudela, eta Navarra Sumaren ereduan kokatua baldin zegoen gobernua gu hor ez ginela egongo. Gobernuak autu hori egin du, geuke etengabe eskatu diogu autu bat egin behar zuela, eta parametro batzuen baitan, alegia inbertsio publikoa zinbestekoa dela, zerbitzu publikoak indartzeko momentua dela, momentu honetan personak direla erdigunean kokatu behar ditugunak. Horren baitan, konpromiso batzuk hartu ditugu, aurrekontu hauetatik harago, gure ustez, legegintzaldi honetan garatu beharreko, burutu beharreko politika publikoen inguruan. Eta gu behintzat konpromiso hori badaukagu, borondate hori badaukagu, eta hori da, baita ere, gobernuak momentu honetan behintzat erakutsi duen borondatea. Beraz, adostasun puntuak horiek izango litzateke, batez ere koronavirusaren krisialdi honetan nola baitere aurre egin, nola egin, baitere zerbitzu publikoak indartu eta nola indartu, horiek dire batez ere, puntu nagusiak nola baitere adostasuna daukazuena, edo badire gehiago ere? Momentu honetan bi erronka nagusi ditugu. Batetik osasun erronkari, osasun krisiari aurre egitea, eta hor osasun bideak eta geure osasun sistemak behar duen baliabide nahikotasuna, eta bestalde batetik gainean daukagun krisi sozial eta ekonomikoari aurre egiteko baliabideak. Hor persona prekarizatuenak, zaurgarrienak, egoera ahulenean dauden personak babesteko politika publikoak egin behar dira, eta horrek eskatzen du derrigorrez, babes sozialerako baliabideak izatea, horrek eskatzen du zerbitzu publikoen defentsan irmo aritzea, eta horrek eskatzen du basate baterako, aurre proiektuan geure proposamenez sartu diren hainbat eta hainbat politika jasotzea, bai kontziliazioa familiei eta oro har personei errazteko, bai kultura bezalako sektore ahuletan laguntza nahikoak izatea, bai lehen arretan behar den kontratazio kopuru nahikoa egiteko baliabideak, eta bar. Eta badakigu, aurrekontu hauek ez diotela horri guztiari erantzungo, baina iruditzen zaigu norabide horretan urrats batzuk ematen direla,
eta gutxienez badakigu atzera pausurik ez dagoela. Badakigu murrizketarik ez dagoela eta badakigu urteotan, pixkanaka sendotuz jan diren politika publiko horiek eta zerbitzu publikoen indartze horrek aurrera egiten duela, jakinda, bide luzea daukagula aurretik, oraindik ere zerbitzu publiko unibertsalak bermatzeko eta pertsona guztientzako bizitza duina bermatzeko. Baina horregatik esaten dugu, aurrekontu hauek edo edozein aurrekontu ez direla ezeren amaiera, baizik eta bidean aurrera egiteko urrats bat. Eta desadostasunak nola gainditu dituzue? Adibidez, ezaguna da baita ere nola baita ere fiskalitatean hor bai ezadostasuna badauzkizuela, baita ere zergaren sistemako horretan gelditu zaretela oraindik aztertzeko edo sakontzeko, nola gainditzen dire desadostasunak? Segurazki eztabaida hau etengabean mahai gainean jarriz. Egia da, geuke defendatzen dugun sistema fiskala urruti dagoela gobernuak momentu honetan aurrera eraman nahi duenetik, eta horretan desadostasun nabarmenak izan ditugu gure ustez. Momentu honetan bermatu behar dena da, diru sarrera nahiko izatea, zerbitzu publikoak mantendu ahal izateko eta behar diren politika publikoa garatzeko. Gobernuak aldiz pentsatzen du ez dela momentua gauza hundirik aldatzeko, baina guk bai, uste dugu margena egon badagoela, etekinak dituzten enpresek ekarpen handiago egin dezaten, margena errenta altuek eta ondare handiak dituzten personek ekarpen handiago egitea, momentu honetan diru sarrera jaitsi egiten ari direlako eta gehiago jaitsiko direlako eta inbertsiorako beharra handiagoa izango delako. Beraz, konpromiso orokor bat hartu dugu fiskalitatea berpentsatzeko, baina edozein kasutan guk uste dugu Nafar gobernuari faltatu izan zaiola anbizioa. Eta beraz, Euskal Herriko guton sozialak mahai gainean jarri dituen eskakizunak edo sindikatuek ere mahai gainean jarri dute. Geuk jarri dugun behar hori fiskalitatean benetan jauzi kualitatibo bat egiteko eta horren alde borrokan jarritu beharko dugu, baina ez bakarrik parlamentutik, baizik eta baita ere eremu sindikaletik eta espazio sozial guztietatik. Iruditzen zaite, momentu honetan parlamentuan ez dagoela boto nahikorik, halako reforma fiskal bat aurrera ateratzeko, eta bide horretan aldarrikapen horiek guztiek, arlo guztietan egon beharko dutela, azkenean ideia hori hegemonikoa bilakatzeko. Hemen justizia soziala bermatu nahi baldin badugu, gehien daukatenek ekarpen handiago egin behar dut. Eta momentu honetan, erabat beharrezkoa izango da. Ez baldin badugu murrizketarik nahi epertainean. Eta hori gizartean nola ikusten duzu, nola baitere idea horien nagusitzen da direla, nola ikusten duzu, Nafarroan? Alde batetik iruditzen zait, baietz, arlo sozialean gero eta jende gehiago dagoela benetan, zerbitzu publiko duinak izateko, azkenean diru sarrerak ere bermatu behar direla pentsatzen duena, eta horretan krisiak ezin dituztela betikoek ordaindu. Alegia 2008ko krisian ikusi genuen, horren ondorioak zein diren, jende asko kalera, jendea gero eta prekarizatuago, zerbitzu publikoetan murrizketak, osasungintzan, hezkuntzan, eskubide sozialetan, eta horrek ezin du berriro gertatu. Beraz, iruditzen zait, lanean gogor jarraitu beharko dugula horretan, oraindik ere, eta egia da, gizarte kapitalista individualista batean bizi garela, eta hainbat jendek oraindik ere, esatu, zergak ordaindu, zertarako ordaindu, hain zuzen, zerbitzu publiko duinak izateko, eta bereziki desberdinkeria sozialei aurre egiteko. Eta hori da, etengabean jorratu behar dugun ildoa, eta jendearen artean ere elkartasun mezu hori zabaltzen joan behar dugu. Baita ere, bertzaldetik, akordio bat edo adostasun batera nonbait bai iritsizate, partida negurgarrietan eta zehatzetan, hor diru kopuru bat, zuek proposatu duzue, non inbertitu edo non egin beharko den. Zeintzu dira horiek eta pixkoat nola buruturatu zitzaitzuen, ze hildote joan zarete? Gu aste hauetan zehar, hainbat eta hainbat bilera egin ditugu, eragile sozialekin, karta sozialeko kideekin eta bar, eta guk garbi geneukan gure lehentasunak zein ziren berdintasunaren inguruan kontziliazioa errazteko hainbat partida sartu dira,
lan baldintzen ikuspegitik eta zaintza erdigunean kokatzeko, basate baterako orain borroka sindikal oso nabarmena dago, esku hartze sozialeko hitzarmena desblokeatzeko, hor badaude indarkeria matxista pairatzen duten emakumeen inguruko zerbitzua, hor badago esklusio sozialean dauden adin txikikoak zaintzeko zerbitzua. Langile horiek guztiak, 2000 langile guztira dira Nafarroan, horiek 10 urte ez daramate, soldatak izoztuta, oso baldintza kaskarretan, eta horretan bultzada ekonomiko nabarmen bat izan da. Eta horrekin lotuta, kultura arloan bultzada ekonomiko importantea sartu dugu, 1.000.000 batekoa, lehen arretan ere kontratazio gehiago, 30-40 kontratazio inguru gehiago egiteko aukera, eta gero, eremu sozialean nola ez, sektore ahulenak babesteko partida jakin batzuk, desgaitasunaren inguruan, autonomia bultzatzeko proiektuak, etxe bizitza tutelatuetan, laguntza izango duten etxe bizitzetan, eta bar, eta bar. Eta horretaz gain, udaletan ere dituzten hainbat eta hainbat behar jasotzen saiatu gara. Eta orain, emendakinak egiteko fasean gaudela, jarraituko dugu, ildo horretatik, bereziki, pertsonak erdigunean dituzten politika horiek emendakinetan ere gauzatzen, osasungintzan, hezkuntzan, eta beste arlo batzuetan ere. Baita ere erran daiteke, Nafarroko hainbat tokitarat begiratu eta hango beharra jaso dituzuela, adibidez, Ziordian, Tajailan, Lesakan, hainbat tokietan. Hori ere, nola baite zehazki, azpimarratu behar izan duzuen, negoziatu, hori kontatu duzu pixko bat. Horretan geuke udaletatik ere jasotzen ditugu hainbat eta hainbat behar, egia da urte hauetan guztietan udalek izugarrizko zailtasun ekonomikoak izan dituztela proiektuak aurrera ateratzeko eta beharrak asko direla. Beraz, gu gobernuan ez gauden neurrian eta gobernuak bere ekintza ejekutiboan erabakitzen du askotan proiektuak non egin. Eta guk gobernu barruan ez gauden neurrian bazaukagu aukera hori. Eta beraz, orain saiatu gara udal jakin batzuetan ikusi ditugun behar horiek saiatzen, udaletatik bertatik eskatu digutelako, eta kasu askotan aspalditik datozen aldarrikapenak dira, aspalditik datozen beharrak dira, eta orain arte gobernuek kasurik egin ez dieten eskakizunak izan da, ikusi dugu gauza batzuk momentua zela aurrera ateratzeko, eta horretan ere, beste hainbat gauza galditu dira kanpoan, baina horiek, saiatuko gara pixkanaka, horiek ere sar daitezen aurrekontu hauetan eta aurrengoetan ere. Beraz, orain aurrekontuek nolabait ere, hori ez, enmienda partzialak eta holako gauzetan ari zarete, oraindik hauniz gelditzen da hor negoziatzeke edo ez, ia erran daiteke, ia gehien zuena egina dagoela. Nik uste zailena egina dago, zailtasun eginda dago, akordioa sinatuta dago, eta guk konpromiso hartu dugu, abstentzio baten bidez aurrekontu hauei bide emateko. Orain gelditzen dena da, zuk diozun bezala, parlamentuan egin behar den tramitazio hori guztia, orduan, adosteko gelditzen zaiguna da, gobernua osatzen duten, sustengatzen duten alderdiek eta guk geuk aurkeztuko ditugun emendakinak adostea, eta horiek aurkeztu, eztabaidatu eta aurrera atera daitezen. Baina, lan nagusia edo zailena behintzat egina dago. Baita ere, horra azpimarratu da, edo argi gelditu da, desadostasuna badauzuela baita ere, Navarra Telebizioneri aurten lehenbiziko aldiz, konbenio hitzarmen bidez eman nahi zaion diruarekin, badiduri ez zaudetela erabat ados. Erabat ados ez zaude bat ere ados. Eta hori jaso dugu desadostasun nabarmen gisa gobernuarekin sinatutako akordioan. Geuke eskatu genion gobernuari, 1.300.000 zuzenean emango zaio Navarra Telebizione, horren erabat kontra gaude, eskatu genion gobernuari hori aurre proiektutik ateratzeko, horrek ezin zuela izan gobernuaren alde bakarreko erabakia, horrek gutxienean beharko lukeela parlamentuaren onespena. Eta hori ez dela erabaki presupuestario bat, baizik eta erabaki politiko bat dela. Eta gu
kontra agertuko ginela. Gobernuak ez du partida hori kendu, horrek esan nahi du Navarra Telebizion bezalako proiektu bati tratu privilegiatua ematen zaiola, eta gainontzeko difusio, eduki audiovisualak, audiovisualen difusioa egiten duzuen gainontzeko telebistek, Saloa Telebistak, edo Amaika Telebistak, edo Zona Media, gehienak euskaraz egiten dira, hori gainera diru gutxiago izango dute. Eta hori, astakeria nabarmena iruditzen zaigu. Beraz, gu emendakinetan saiatuko gara, gutxienez, beste proiektuen alde balden neurrian egiten, eta politikoki erabat kritikoak izango gara Navarra Telebizionekin sinatu nahi den balizko hitzarmen horrekin. Oro hartuta, ze jaso duzu pixko bat gizarteatik? Nolabait ere jendea lasaitu, begi honez ikusi duela, baita ere, akordio hontarat iritsi izana? Nik uste oro har begi honez ikusi duela jendeak, oso ongi ulertzen duelako Nafar jendarteak zer suposatzen duen Navarra sumak Nafarroko politikagintza eta Nafarroko aurrekontuak baldintzatzea. Orain eskuina ikusten ari gara egun hauetan, en fin, kriston astakeriak esanez, berriro que vienen los vascos, badatoz euskaldunak, eta, halako mezuekin, eta gero, en fin, gezurrak eta falaziak boteaz. Horrek esan nahi du urduri daudela, horrek esan nahi du gero eta urrutiago ikusten dutela Nafar gobernura bueltatzea, eta uste dut hori dela, hain zuzen, Nafar jendarteak akordio honen baitan oso ongi ulertzen duena. Akordio hau egin izanak, Navarra suma urrundu egiten duela Nafarroan eragile politiko indartsua izatetik. Naiz eta boto asko izan, eraginkortasun politiko gutxi izan dezala. Hori da, nik uste Nafar jendartearen gehiengoak nahi duena, eta termino horietan interpretatu duela akordio hori. Kritikak egon badaude, jakinda, hainbat sektoretatik, logikoak dira, batzutan beharrezkoak dira aurrera egiteko, eta ikuspegi horretatik, gu behintzat pozik gaude jendearen erantzunarekin, geuk ere gure oinarri sozial eta militantziaren artean konpartitu dugunean, konfidantza eman digute negoziatzeko eta konfidantza eman digute akordio hau lortzeko, eta iruditzen zait ona dela Nafar jendartearentzat, eta batzuek zabaldu nahi duten mezu apokaliptiko horrek ez daukala sarbiderik, gero eta gutxiago daukala Nafar jendartean. Eta beraz, iruditzen zait satisfakzio hori ere Nafar jendartearen artean nagusi dela. Aurrera begira, nolabaitereko oinarri batzuk sendotzen ari dira, edo oraindik sobera budo, sobera laster da hori errateko. Nahi dut, baita ere, zuk aipatzen zenuen modu honetan, Navarra suma edo, nolabaitere eskuina alde batera utzi, eta indar aurrerakoiek aurrera egitea. Nola ikusten duzu? Horixe da, legegintzaldi honetan daukagun erronka nagusia. Guk Maria Txibiteren inbestiduran hartu genuen posizioa oso eztabaida sakona egin ondoren, posizio horrek helburu estrategiko bati erantzuten zion. Eta bazen, urte luzez ezagutu dugun Navarra sumaren, UPN-eren, bere momentuan UPN-eren eta PSN-en arteko entente horretan, arrakala alik eta handiena eragin behar genuela. Geure eskutan zegoena egingo genuela, erregimen hori berriro gainean izan ez genezan, gehiengo batzuk osatzeari begira. Eta hori da, momentu honetan daukagun erronka, geure erabakiak ere bide horretan doaz, eta denborak esango du, ia honek iraunkortasunik daukan, hori da behintzat EH Bilduren apustua eta konpromisoa, Navarra sumaz beste, gehiengo alternatiboak osatzea, herritarren mesedetan eta ikuspegi aurrerakoi batetik, ezkerreko ikuspegitik egingo diren politika publikoak bermatzeko. Zengatik, erran behar da, denbora zailak heldu direla, eta edozein kasutan, ertzen den bezala gobernatzeare zaila izango dela, hau da, neurri onak gizarte honetan atreazia zaila izango dela, ez da? Bai, ez dira garai erresak, eta segurazki garai erresak izateko edo garai hobeak izateko urte batzuk pasa behar dute. Oraindik ez dugu egun ja gainean daukagun krisi sozial eta ekonomikoaren alde okerrena ikusi, tamalez, eta ondorioak jendartearengan potoloak izango dira. Beraz,
politika publikoa ausartak egin beharko dira, azkenean sektore haulenak babesteko, 2008az daukaguna, memorian daukaguna berriro gerta ez dadin, eta azkenean krisi honetatik esateratzeko aberatsagoak aberats direnak eta pobreago pobre direnak, baizik eta alderantziz, eta ekitatean eta progresibitatean oinarritutako politika publikoak egitea. Ederki, Bakatxo, esker mila gurekin izateagatik, segi bizkor eta beste bat arte. Mi esker zuei.